luzatzen ari zaigula, esan. Eta gainera, hori naturalki pasako dela eta jendeak, ez du nabarituko, izango da horren, organikoa, ojalá paseiak. Horren beste urte aramagun min hori gehiago luzatzen, eta ja ez dauka zentzurik. Mendelu beti izan da nire auzoa, eta nire konpainia, eta nire familiaren konpainia, nire familia beti atera izan da Mendelun, atera diren guztiak, atera dira Mendelun. Imaginatzen dut beti izango dela nire konpainia. Lo que pasa, ezin dudala desfilatu kantinera bezala ez bada, egin nuela. Presi nagun polita, esan nuen egun oso negarrez, baina bukatu zenean esan nuen, esto es todo, esto era. Tengo una oportunidad para vivir esto. Behin bakarrik egon naiteke barruan eta gaur da. Orduan, agian pixkat espejismo bezala ere bizitza duzu alardea. Nire pentsadera asko aldatu dut, baina nahi gabe urtero Mendelu pasatzen denean, Mendeluko kantina ikusten dudanean eta konpainiaen iristen ikusten dudanean, beti, inkluso ensaioetan. Asko unkitzen nahuela, bai, sentitzen dut nire parte den zerbait, baita ere. Gainera, me parece guai, nire anaian traje izatea. Nire anaia eta nire lehengusuarekin desfilatzen bai ikusten dudala. Eta nik uste dut beraiek ere. Desfilatzen daudela, de hecho. Eskubide hori daukadala, ez? Nik nire parte sentitzen dudan hori ere, nik barrutik bizitzeko. Soldado bezala aterako garenean, imaginatzen dut izango dela guztiz ezberdina, kantinera ez kantinera bezala atetzen zarena, azkenean kantinera bezala atetzen zarena bai dela zure bizitzako, edo esaten dizute zure bizitzako ilusiorik handiena dela eta egun oso polita dela, horrela dela, baina soldadu bezala imaginatzen dut asko zerela zailagoa izango dela eguna, ez daukazu inor zure gainean zer egingo duzun naren zai, eta bai, imaginatzen dut izango zela egon magikoa. Guztiok, ni nire konpainian nire anaia lehengusuarekin aterako naizenean, edo lagunekin ateratzeko aukera izaten badut, egun oso magikoa izango dela. Gizoneko oraintxe bertan, esango genuke bi aukera edo hiru dauzkatela alardean ez parte hartzea edo alardea ikusten edo ez, eta alardean parte hartzea edo jaizkibelen ateratzea, eta guri esate digute, baina bai badakazutela aukera alardean atetzeko, ez da egia, guk bakarrik daukagu aukera jaizkibelen atetzeko dela guztiz legitimoa, azkenean gainera jaizkibelek ere hori da eskatzen duena, ez? Alardearen parte izatea, konpainia bezala, eta gero jaizkibeleko kideak erabakiko dute ere jaizkibelen jarraitzea, edo beraien txikitako konpainietara joatea edo ez. Me siento en mi sitio. Bai sentitzen dudala legezkoa horrela egotea. Nire familian parte den zerbait da, eta noski ikusten dudala nire buruan nire anaia eta nire lehengusuarekin hor. Mendeluko txibilitoekin desfilatzen. Baina me parece que es lo que tiene que ser.